normalean disimulatu egiten dezu, ja bi hasi zeate. Ikusten dugu norbait hau zabalka eta zin dugu. Ez? Zorionez ez da kutsatzen den gauza baina. Soinua jarrita hor, Ea, ondo ikusten da? A ber, saiatuko naiz igual. Ai. Ea, ondo ikusten da? Eta guk zer egiten dugu, guk ere parra egiten dugu. Naizta ikusi gehiski gaula, baina ikustezu parra ez da ala. Hori ere kutxatu egiten da, hori batutan klasean ere gertatzen da, batien momentu serio bat, danak isirik, eta alako baten bati, horrelako xox esartezako. Eta izo inoiz pasaba? Jajata, zuk ezin da zuen egin, jajaja. Ordu nik ze jakin nahi den, nik idazle gisa nik nahi detena da jakin ze botoitxo sakatu behar dituten, hori eragiteko, ez batzutan zuen parrez azteko, edo negarrez azteko jakin nahi dut, ez? Horretarako badaude... Hombre, golarez. Negarrez hasi da. Vale, susta hori, jakin behar dizut. Horretarako badaude trikimaiutxo batzuk, edo truko batzuk. Truko horiek oso nakie, hau sekretua edo trukoa. Hau da, berez irazteko gauza bat, baina balio du, kontatuko izuet, ordenagailuak debalde lortzeko, balio du lan aurkitzeko, balio egunen baten eskatan eta mutiletan egiteko oso nahi dira teknika hori. Egunen baten kontatuko izuet nola ligatzen da teknika hori, oso divertigarria da. Baina, esaten izuet, teknika honek balio du gauza askotarako, iraztiko ere bai. Ikusten duzue, galdera bat da, zer egiten dugu gehienetan, hori da pentsatu behar duguna, eta beste zerbait egin. Hola esan da ez dezu, ulertzen, jakinen. Berea da, hau erabiltzen irakatsi zidana, Japonia da. Koichi, Josokura! Hola esaten ez, Japonia.